Bueno, egunon guztioi, gaur Donostian gaude, Miramar jauregian, eta bildu naiz nire atzean dauzkadan persona hauekin, guztiak ezagunak, herri honen iragan hurbilean, ardura politiko esanguratsuak izan dituzten personak dira, eta ardura instituzional gorenak izan dituzten personak dira, zehazki Eusko Jaurlaritzan eta gobernu arduretan egon diren personak. Bueno, aukera izan dugu, egoera politikoa hitz egiteko, herri honen egoera hitz egiteko, etorkizuneko erronkez hitz egiteko, eta baita ere, apirilaren 21aren testu inguruan, hauteskundeen testu inguruan, irekitzen diren aukera eta espektatiben inguruan ere hitz egiteko. Lehenik eta behin egin nahi dut hausnarketa bat, reflexio bat, uste dut herri hau iraganean, 20. Mendearen bigarren zatian eraiki dela jende askoren ekarpenez, jende ezberdinaren ekarpen politikoaren bidez, tradizio politiko ezberdinek eraiki dute herri hau, eta oso leku eta modu ezberdinetatik alegin askoren ondoren ekarri dugu herri hau 21. Mende honetara. Nik uste dut hori balioan jarri behar dela, herri hau askotariko ekarpenen bidez eraiki delako. Herri hau eraiki da sistema instituzionalen eragintzaren bidez, eta eraiki da baita ere autoantolaketaren bidez, mobilizazio kolektiboaren bidez, finean askotariko jendearen ekarpen militantearen bidez. Eta uste dut hori balioan jartzeko zerbait dela. 2024. Urtean gaude, eta herri honek erronka handiak dauzka momentu honetan etorkizunari begira. Hausnarketa hau ere askotan egin du azkenengo asteetan, eta uste dut erdigunean jarri behar dela. Erronka sozialak handiak dira, potoloak dira, eta herri honek bere burua prestatu behar du erronka horiei guztiei aurre egiteko, zaintzaren krisiari aurre egiteko, transizio energetikoari aurre egiteko, etxe bizitzaren eskubidea bermatzeko politikak egiteko, hizkuntzaren normalizazioari dagokionez, hezkuntza sistemak behar duen eraldaketari dagokionez, eta bar. Erronkak oso handia dira, eta bagauden momentu baten non behar den aldaketa bat. Aldaketa agenda bat martxan jarri behar da, herri honek aurrera egin dezan bere aukeren eta bere gaitasunen arabera. Agenda horren lehen puntua da behar ditugula 21. Mende honetan dauzkagun arazo zehatzei aurre egiteko eta konponbideak jartzeko gai diren politika publikoak. Hori da aldaketa agendaren lehen oinarria. Gure testu inguruan frogatu diren politika publiko aurreratuenak ekarri behar ditugu gure herrira eta gure instituzioetara. Horretarako behar ditugu herri xede bati erantzuten dioten gobernuak. Gobernuak gai direnak euskal gizartaren partetik egon badagoen mandatu demokratiko bat jaso, mandatu demokratiko horren gainean herri proiektu bat eraiki, herri proiektu bat josi, eta epe ertain luzera begira herri honi proiektzio bat, garapen bat emateko gai izango diren gobernuak behar ditugu urgentziaz. Hori da, gure ustez, apirilaren 21aren ondoren herri honetan behar den berrikuntza politikorik handiena. Eta behar dugu kooperazioa. Erronkak oso handia direlako, erronka sozialak oso handia direlako, eta erronka horiei aurre egiteko behar da kooperazioa alderdi politikoen artean, nabarmen, baina baita ere euskal gizarteko eragile estrategikoekin ere. Ezinbestekoa da politika publikoen garapenera eramatea kooperazioa. Kooperatzea euskal gizarteko eta euskal gizarte zibileko eragile estrategikoekin. Eta bukatzeko, laugarren oinarria da, behar dugu ambizio nazionala berreskuratu. Ambizio nazionala behar dugu hain zuzen ere erronka soziala hauei aurre egiteko. Herri honetan badago ambizio nazional hori, eta ambizio hori nabaritzen da, ikusten da kaleetan, taupada hori nabaritzen dugu. Baina ambizio nazional hori eraman behar dugu burujabetzaren eztabaidara ere. Behar dugu estatus politiko bat, izango dena palanka bat transformazio sozialerako, ekonomikorako, politikorako, kulturalerako, eta horretarako ezinbestekoa da behingoz mahai gainean jartzea herri honek behar duen estatus politikoa. Eztabaida hori atzera ezina da, eta datorren legegintzaldian, lehen hiru hilabetekoan, martxan jarri behar da autogobernu ponentzia berriz ere, oinarri eta printzipioen inguruan egon badagoen akordioa berreskuratu, eta horren gainean
ba, artikulatu bat idatzi eta Madrilen ireki den testu inguruan herri bezala jokatzeko. Hori da behar dugun aldaketa agenda, eta nik uste dut, apirilaren 21ean inflexio puntua gertatuko dela herri honen zati hontan, eta gai izango garela behingoz aldaketaren agenda hori martxan jartzeko.